Kaixo nere super txiki maiteak, zer modu zaudete? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretu hauek gero eta hobeto praktikatzen espero dut baietz. Askotan zerbait aldatu nahi dugu eta asko kostatzen zaigu. Demagun lagun berriak egin nahi ditugula edo eta ekintzaren bat aldatu nahi dugula. Eta ez da erresa, ezta? Gure garunan nahiago du erosotasunean egon. Zer iruditzen zaizu? Egia, gezurra, jarraitu hemen eta esango diazu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia ederrak duzula, jada nere web orrian edukin hauek interesatzen bazaizkizu. Eta haratago iritsi nahi baduzu superentrenamenduak zuen botereak areagotzeko. Aldaketa garrantzitsuak egiteko oztopo handiak topatuko ditugu bidean. Demagun lagun talde aldatu edo lagun pare bat atzean utzi nahi dituzula. Ez da erresa, ezta, baina behin lortuta, zure burua maitatuz, atzean utzita kalte egiten dituzun lagun horiek, ez duzu egon nahi maite zaituzten toki batean. Aldaketak noiz etorriko dira, zuk barrutik aldatzen duzunean. Eta aldaketa horrek beste pertsona berri batzuk erakarriko ditu zure bizitzara. Zure barruko iritzia aldatu duzu, zurekiko, eta ondorioz, zure izateko modu berri honekin, zure burua zaindu eta maite duzun bere horretan, jada pertsona batzuk atzean geldituko dira eta hurbilduko zaizkizu pertsona egokiagoak. Kosta egiten zaigu galera honi aurre egitea. Ekintza guztiek bere ondorioa dute. Askotan ez gara gai eta bere horretan jarraitzen dugun heinean aldaketarik ez dago. Baina horrelako aldaketak egiteko gai garenean oztopo horiek gainditzen ditugunean saria dator lagun berriak eta maitakorrak. Beraz lehenengo zure izatea aldatu behar duzu. Eta aldaketa horien poderioz ekintza ezberdinak egingo dituzu, adibidez ezezko gehiago ematea, ezta? Noski orduan, emaitzak aldatuko dira. Hala ere askotan bidea ez da erreza. Eta aldaketa horien artean galera batzuk egongo dira, baina zuk zure bidean irmo mantendu behar duzu. Sendo mantendu zure burua maitatuz, naiz eta galera horiek mina eman, onerako izango dira ziur aski. Honekin batera dituzun gaitasun onak erabili behar dituzu. Demagun oso entzule ona zarela. Gaitasun horiekin gainera beste pertsonak laguntzen dituzu. Emaitza onak etorriko zaizkizu. Konfiantza eta fedea mantentu ezkero, horretorriko da zure nahia betetzea. Kasu honetan zure burua gehiago maitatzea. Fedea baduzu eta oztopoa gainditu edo zer gauza lortuko duzu. Zuk badakizu nola ingo duzun aurrera bizitzan? Zure trebetasun ederroiek erabiliz eta besteak lagunduz ematen duzuna bueltan etorriko zaizu. Demagun, matematiketan ona zarela eta bestei laguntzen diezula. Edo jende animatzen bikaina zarela. Erabili eta fruituak ikusiko dituzu. Uste baduzu ez dituzula, gezurra da, denok ditugu talentua. Gainera, guk bakarri dakigu gure modura egiten, berezkoak ditugu eta ederrak dira. Eta besteen zerbitzura jarrita, bikain. Jarri zazkidazu zure talentu pare bat hemen. Bururatzen bazaizu bakarra baina, pentsatu eta idatzi. Aurrera super txikiak eta super familia. Gorputzek eskatzen dehuz, bai, martxa, ban, ban, txiki, ban, ban, buelta da, buelta
bueltak eman